Bueno, gero eske gero zeretik etortzen zen hortik, salburuatik edo aeroplanoak eta ez dakizu. Bai. Donek garen bilurri zartza bien. Ja orduan hasi zin bombardeuek eta zerak eta... Aldemenera etorri zin, otxandizo bombardeuilez aldemenera. Eta are bilurtut ikusten behin zen, egazken bat ikusten behin, ja estutu egin zen, nago zeitik eta... Bombardeuek pasatu etorri zin hona, eta are bildurre egin. Eta zabien kontatzen zen pasatu jakin otzan dinen? Ez, are berbetiko zerik ezeukin izan gutzute. Adore. Ondoko etxin bizitzien da. Eta hemendik esaterako esan pasatzen milizianoak eta gudarizek ziren pasatzen? Milizianoak egon ziren hor txetxean dizela guaine bizitzak egidoz. Hor txeuzen Batallón Dragones, eran alikuek. Dragones. Dragones, Batallón Dragones. Orduan txeke, gara denborako etortzen. Miliziano, bera, ez dakitzen danak, eta bildurtutu gano zango, Batallón Dragones da... Izena bakarrik.